Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Ongietorri maiatzaren 20ko saiora, gaur astelena da eta Patxurruti izango da gurekin. Aste honetan maiatzaren 26ko hauteskundeak izango ditugu, hirukoitza, tokikoak, erkidegokoak eta europakoak, eta hori komentatuko dugu Patxirekin beste gaien artean. Hori izango da magazinaren bigarren zatian eta programari bukaera emateko ere musika on atala izango dugu, aspaldi izaten ez genuela. Pasaden astean hemen Iruñean kantu eta hitza euskarazko kontzertuen zikloa hasi egin zen eta han izan ginen. Petxi musikariak eman zion hasiera hori eta aukerarik izan ez baldin bazenuten disfrutatzeko saio horretaz gaur gurekin gelditu eta egingo duzue. Az gaitezen. Amaseigarren mendea izango da protagonista. 1506 urtean hasteko Kristobal Kolon nabigatzaile eta kartografoa zendu zen. 15 urte geroago bestalde 1521 Nafar hiriburuan Iruñeko guduan zehazki Ignazio Loiolakoa militarra zauritu zuten. Honek eragindako susperraldiak gizonak fede katolikoan sakontzea eragin zuen. Maiatzaren 20ko titularrak, Iruñean umeak zaintzeko eskaintzen den udako zerbitzuan izen emateko epea zabalik da. Ekimen honek oporraldian familia eta lana bateragarri egina ahal izatea du helburu. Iruñeko udalak hiriko sei parke garrantzitsuei buruzko 21.500 esku horri argitaratu ditu, naturondarea bizilagun eta bisitarien artean ezagutzera emateko. Artzaren eta abeltzaintza estentsiboaren koexistentzia bermatzeko foru erkidegoak Pirinioko eragile guztien artean koordinatutako politika integrala eskatu du. Eguraldiaren ondorioz Euskal Hezkuntza Publikoaren aldeko sortzen jaia bertan bera gelditu zen atzo Iruñean. Galerei aurre egiteko elkartasun ekonomikoa eskatu dute. Administrazioko artxiboak 1977-tik 80ra arte Nafarroako jarduera politikoa zein soziala jasotzen dituzten dokumentuak dohainik eskuratu ditu Javier Erize Kanoren eskutik, Iruñeko alkate ohia eta Unai Alderdi politikoaren sortzaileetako bat izandakoa. Egin dezagun aurrera, egunkarietako azalak, lehendabizi Diario de Navarra. Lerroburu hau nabarmendu dute, 2018an zehar Nafarroan gizarte segurantzak desgaitasunezko 880 pentsio eman zituen. Azaleko argazkiak Osasuna futbol taldearen azkenengo partiduaren momentu bat erakusten du. Berdinketa lortu zuen Kadizen. Izenburu hau jarri dute. Maila igoera instant batetan dago izenburua. Diario de Noticiaseko lerroburu nagusian, Barkosek hautesontzietan aldaketa defendatzeko eta UPN eta PSNren involuzioa ekiditzeko deia egin du. Azaleko argazkiak kasu honetan ere Osasuna futbol taldearen azken partiduari egiten dio erreferentzia. Titular honek laguntzen du irudia. Maila igoeratik gertu. Garagunkariko lerroburu nagusian PNV eta Bilduren Europako bi hautagaien esaldiak ditugu. PNV-tik Izaskun Bilbaok audio. Lurralde tirabira pentsatzen dugun baino herrialde gehiagotan dago. Fernando Barrena Bildutik bestalde urrengoa dio. Brexitaren ostean erreferendumak izango dira eta olatu hori hartu behar dugu. Azaleko argazkia Osasuna futbol partiduaren momentu bat argazkian ageri da. Eta ondoan irakurri daiteke urrengoa. Osasuna lehen mailakoa izan daiteke gaur gauean. Edabide euskaldunekin joango gara orain eta lehendabizi berria egunkarira ez barkatu gaur astelena denez, gaur berria egunkaririk
Ez dago, orduan zuzenean Euskal Herria Irratiko webgunera joko dugu, eta bertan hau aurkitu daiteke, Ezkabako ihesaldian parte hartu zutenak izan dituzte gogoan. Ondoan beste bi berri, alde zaharra izanen dute, hizketagai Iruñeko udalarako alkategaiek. Eta bean, gorritxoek gaur ospa dezakete lehen mailara igoera. Iruñ herriko agendaren txanda. Aste azkenean arratsaldeko 7:30etan Karrikiri dendan errezitaldia euskaraz. Jose Luis Otamendi eta Patxi Larrionen eskutik izango da disoluzio agiriak izenburupean. Sarrera libre izango da lekua bete arte. Aste azkenean ere arratsaldeko 8:00etan eta aste azkenero egiten den moduan Garazi Tabernan aste azken susmagarriak ekitaldia eskainiko da. Mikrofono irekia da. Egun berean, asteazkenean, arratsaldeko 8:30etan, Herriko Tabernan, kontzertu akustikoa. Nabil taldeak bere azken lana Eter aurkeztuko du. Bukatzeko, ostegunean, arratsaldeko 8:30etan, Erraldoien txokoan, kantu eta hitza zikloak aurrera egingo du, euskarazko kontzertu bat eskainiz. Olatz Salvadorrek zintzilik lana edo obra taularatuko du. Sarrera libre, baina gonbidapena eskuratzea beharko da lekua mugatua delako. Horretarako, 7:30etatik aurrera han bertan Erraldoien txokoan dohainik eskuratu ahalko duzue. Gaur zerua tarteka lainotxo egongo da, iparraizea nagusi, temperatura maksimak nahiko igoko dira. Goizean lanbroa eta lainoa nagusi, eguzkitzu ondoren iparraizean nagusi ere, temperaturan minimoetan aldaketarik ez eta maksimak gutxi igoko dira. Iruñ herriko albisteak, lehendabizi Aranguren. Maiatzaren 31-arako eta 14 urtetik gorako emakumei zuzenduta, autodefentsa feminista tailerra edo lantegia prestatu eginda. Aran etxean izango da, dohainik. Izena emateko maiatzaren 27 arte denbora dago. Horretarako 9848-3315-48 telefonora deitu edo arenetxea@hotmail.com korreora idatzi. Bukatzeko maiatzaren 22an Ibarreko Udal Kiroldegian karate jardueraren ikasturte amaierako erakusketa gauzatuko da. Arratsaldeko 6:00etan izango da hitzordua, esan bezala, maiatzaren 22an. Iruñiko berriak. Asteburuan ero harrotasunaren eguna ospatu zen aske izateko eskubidea, ni izateko eskubidea lelopean. Dozenaka pertsonak Iruñetik, Nafar hiriburutik ibili ziren manifestazio batetan bildutak gaitzaren bat duten pertsonen duintasuna errebindikatzeko. Jardunaldira, El Drogas, Beinat Hartze eta Terrakota Banka batu ziren musika eskainiz. Bosko Magoaren ikuskizun batez ere disfrutatu ahal izan zen. Buruko gaitzaren bat duten pertsonen duintasunaren alde edo hori defendatuz esan bezala. Emanaldien arira, apiriletik irailera bitarte Mendillorriko lakuaren eremuak musika elektronikoaren inguruko doako ekintzak hartuko ditu Terraza Open Air Experience izenburupean. Pasatako asteburuan larun batean, maiatzaren 18an, arratsaldeko 4:00etatik, DJ musika eskaini zen. Teknoaren genero ezberdinak entzuteko aukera izan zen bertan. Pasatako asteburu larun bat hori kontutan hartuta, 10 emanaldi burutuko dira irailaren 15era arte, beti asteburuetan. Kontsumismotik kanpozko espazio ludikoak eskaini nahi dira alde batetik eta beste alde batetik elektronikaren espektro kulturala gizartera gerturatzea. Aurreiritzi asko bai daude elektronikoaren inguruan. Askotan arriskutsuak izan daitezkeen portaerekin lotzen da musika genero hori eta aurreiritzi hoiekin bukatu nahi du ziklo honek. Iruñearekin amaitzeko Joaquin Maia Musika Eskolak Asti Historikoaren bigarren edizioa hasi du gaur maiatzako 20. Barrokoa izango da protagonista aurten. Programazioa ekainaren 4 arte luzatuko da eta bere baitan bere barne kontzertuak eta erakusketa bat
daude, emanaldiak ikasleria eta irakasleen eskutik gauzatuko da. Iaz 2018an sortutako ekimena da hau, Erdi Aroan eta Errenazimentuan jarri zen fokoa eta musikaren historiako garai artistiko ezberdinak lantzea jorratzea du helburu. Zentroa Joaquin Maya Musika Eskola epe hoietako elementu bisualekin apaindu zen eta orduko instrumentuekin eginiko musika eskaini zen. 2019 honetan esan bezala barrokoaren txanda da. Barainainen txanda 2018-2019 ikasturtean zehar euskara lantzen ari dutenek diru laguntzak eskatu ditzazkete. Azken eguna eskaerak aurkezteko maiatzaren 31 izango da. Xehetasun guztiak Barainengo udalaren weborrian zintzilikatu dira eta beraz hor interesatuek topatu dezakete esandako informazio guztia. Udarako bestalde Barainainek iritailer eskaintza berri bat atera du. Uztailaren 15etik abuztuaren 30ra arte burutuko dena eta 3-12 urte bitarteko ume eta gaztetxoentzat zuzenduta dagoena. Euskeraz eta gaztelerazko taldeak osatuko dira. Apuntatzeko maiatzaren 24ra arte aukera dago eta 012 telefono zenbakian egin daiteke aipatutako inskribaketa hori. Amaitzeko Barainainek aurtengo jaiak iragarriko dituen kartela du dagoeneko. 20.000 arima festa bat izenburua daraman obra izan da aukeratua. Iban Delgado Razkinena. 135 boto jaso zituen lan honek 175. Jarraitu dezagun Antsoaingo berriekin. Maiatzaren 31 arte, IGO programa burutuko da euskarazko literatura eta irakurle kopurua sustatzeko. Izen osoa, IGO 2. Irakurri gozatu oparitu da. Kanpaina honek hurrengo funtzionamendua du. Lehendabizi, lehenik eta behin, plazako liburutegian, euskarazko edozein liburu maileguan hartu beharko da. Hori egin ondoren, aipatutako liburu hori irakurri eta itzultzerako orduan fitxa labur bat emango zaio irakurleari betetzeko eta horren truke erosketa txeke bat eskuratuko du. Beherapen bat suposatuko duena gero adostutako liburu denda batean beste liburu bat euskarazkoa trukatzeko erosteko. Informazio guztia udal weborrian aurkitu daiteke. Berri gehiago, Zubiarte Euskaltegi Publikoaren eskutik euskara klaseak eskainiko dira datorren ikasturtean. Aurre matrikula epea maiatzaren 27an irekiko da, ekainaren 14ra arte. Uarten egin behar da aipatutako inskribaketa edo aurre matrikula hori, Zubiarte zentroan konkretuki. Informazio gehiago Antsoaingo udal weborrian topatu dezakezue. Hizkuntzaren arira literatur lehiaketak deitu dira, hiru konkretuki. Antsoaingo udalaren webgunean eginda dei hori eta bertan oinarriak eta baldintzak zintzilikatu dira. Ez da txapelketa bakarra, jaiak iragartzeko kartela hautatzeko lehiaketa abian edo martxan da Antsoainen. Lanak ekainaren 5ra arte aurkeztu daitezke eta baldintzak kasu honetan ere Antsoaingo udal weborrian topatu edo aurkitu daitezke. Antsoainekin amaitzeko ekainaren 5ean ere landa nahiz hiri lurren gaineko zerga borondatez ordaintzeko epea bukatuko da. Ekainaren 5ean hori izango da azkenengo eguna. CaixaBank, Laboral Kutxa eta Nafarroako Rural Kutxan egin daitezke ordainketak. Baita internet bidez ere, antsoain.es elbidean, antsoain ese bakar batekin. Informazio gehiago Antsoaingo udal weborrian. Guazen Patxi Urrutiari paso ematera. Baita zuri ere. Zer modu zaude? Osongi. Osongi. Osongi, bai, egun polita dugu gaur, ta gustora ez dut zigiten, ongi. Bai, ze, nolako eguraldi aldaketa, eh? Bai, bueno, egun batetik bertzera nolako gertatzen dira. Gero eta gehiago gainera aldaketa sakonak, zenbait lekutan ere arrisku zerbait pastu dituzte, zenbait arrisku, baina, bueno, hemen ez dugolako inabaritu eta ongi. Aldaketa klimatikoa. Nik uste dut baietz, gero eta gehiago nabaritzen ari dela, bai. Baina, uda berria ere aldakorra da.
Bai, bai, eta, bueno, pues, badiru dire munduan ez delago gehiagirik horrelako gaiei erantzun emateko, azkenean Australiako hauteskundeak izan dira este buruntzen, eta, bueno, erabat neurriak hartzearen kontra zegoena irabazi ditu, eta gainera oso politizatua zegoen gaiunen inguruan, klima aldaketaren inguruan oso polarizatua zegoen bi hautagai nagusien arteko gaia, ez, eztabaida. Eta, bueno, pues, atzera bertze pausu importante bat eman dela uste dut. Hauteskundeak ere guk hartuko ditugu aste honetan, hirukoitza. Bai, bai, hauteskundea badaude, hiru hauteskunde ditugu, europarrak, nafarrak eta gero herritakoak, ez? Garrantzia handia dute, azken finean aldaketa hain ongi atera hasi dena, burutzeko edo aurrera pausu importante batzuk emateko, bueno, pues, momentua izan daiteke orai eta segun zen olako emaitzak. Izango ditugun, pues, hor laguntzeko behar importanteak, oso importanteak dira. Horrengatik guk uste dut momentu enten asko dugula eskutartean, eta segun zen nolako emaitzak hartatzen diren, Nafarroa modu batera edo bertzerare bideratuko dela. Zerengatik gainera, lehengoan galtzailek izan zirena gaurko egunean heldu badira, mendeku gosez datoz, eta ez dire bakarrik kudeaketa bat egitera mugatuko, bertze haunitzetako neurriak hartuko dituzte, eta bertzeatetik berriz, hain ederki hasitako inbertze aldaketak, horiek sakundu egin behar dire, ni uste dut horren barren barnean dagoela laukotearen elkarrerako lana eta lan solidario, egin duten lan solidarioa, hori ikasgai importante bat izan dugu eskutartean, horri sakontasuna eta irauntasuna emateko egoera batean sartu gaitezke, horrengatik uste dut eskutartean daukaguna asko dela eta denen artean erabaki beharko dugula zen olako Nafarroa nahi dugun. Gero ez du balioko erratea hau eure gertatzen zait, baizik eta ia gaur dugu aukera guk erabakitzeko ze bidea da guk egin nahi duguna gure herrian. Bai, orain dela lau urte, hiritarrek hori aldaketaren apostua egin zuten, zer uste duzu gertatuko dela aurten? Pues, bueno, pues, inkestak hor daude, inkesta badakigu interesatu egizaten direla, inkestak normalean dirudunak edo podere daukatenak egiten dituzte, eta beren interesen alabera. Ez dakize pastuko den, nik espero dut deintzat laukoak irabazteak, gehiengo naiz eta batengatik balin bada ere, baina, bueno, pues, proiektua, eskutartean egon den laurta hauetan egon diren proiektu berriz aurrera eramateko, kudeateko modua, jendeiken harremanetan sartzeko ze filosofia, gutxi batzuin onerako kudeatu edo herri gehiengoaren alde kudeatu, baditugu horrein bertze gau, zein bertze gai, interesgarriak, adibidez, zure herrian gertatutako hor bat zeuden 12 milioi euro bidean galduak horra botaiak, eta hori, bueno, berreskuratu eginda, parte bat bedereia berreskuratua dago, baina segitu izan bat zuen lehenko moduan hori dena galduko ziren, eta bueno, pues horrelako bat dire inbertzekai importante, kudeak eta kaskar eta tramposo batek lehen UPN-ek egindako eta PSE-ek egindakoaren ondorioz, eta orai, bueno, pues horiek ja antzita, horiek horien kontra edo horiek zuzenduta gero bide hon bat daramago, baina karo, bide horri bertzei horrei segide eman. Horrengatik oso importantea dire niretzat hauteskunde hauek, eta bueno, eta uste dut gainera, herritar bezala lauko horren alde egin behar dugula. Apirilaren 28ko hauteskundeetan parte hartzea asko handitu egin zen, eta hor ikusi daiteke jendeak parte hartu nahi duela. Bai, bueno, haunitzetan erabidek ere izaten dute eragina handia gauzoien inguruan, gero eskutartean ditugun gaiak, hauteskunde hauek gehien bat herrietan duten garrantzia da, bueno, pues, urbileko norbait eta ezagutzen duzun norbait eta urbiletik bizi duzun kudeaketa baten inguruan egiten direla inbertze gauz, ez? Horrengatik daukate urbiltasun, goxotasun bat ere badute eta azken finean pike txiki bat izan daiteke beti, pues bueno, herrian ni unen alde eta ni unen kontra edo izaten delako, ez? Asko zer urbilagotik bizi den zerbait. Nafarroan ere, bueno, pues Nafarroare txikia denez eta hemen elkarra ezagutzen baitugu, badu urbiltasuneko hori garrantzioi ere badu, Zer gertatuko den, zer ezten gertatuko eta gainera Nafarroan bueno, desberdintasun handiak badaude eta uste dut jokoan asko dagoela. Asko dago, ez dagin jendea konturatzen den, asko dago, zerengatik modu betera edo bertzera egitea, bueno, pues adibidez,
ospitaletako janariakin gertatzen zena, ez? Janezitekeen janari bat ematen zuten, eta bueno, gobernu berria etorri zen, eta hori aldatu zuen, sukeldeak aldatu zituen, eta bueno, pues orain sikiera afaldu eta bazkaldu ongi egiten da gure osasun zentroetan, ez? Horrengatik erraten dut, importantea dela, azken finean, segun zen olako kudeak eta gure bizi kalitateare baldintzatu dezakelako. Parte hartzearekin lotuta, gero ikusi daiteke hori ere zen olako mobilizatuta dagoen gizartea kalera atera dela askotan ikusi didelako azkenengo. Eske, jendea gertzen duelaik, bueno, pues inkestak niretzat badute horrakaz bat zerengatik, inkestak erraten dutena eta guk ikusi duguna kalean ez datoz bat, erraten dut, hemen ikusi ditugu inoiz egin ez den manifarik handiena, segurazkide Altsasuko manifa hori dela urte bat egin zena, hemen martxoaren 8aren inguruan emakumeen mogidak animeleak izan dira, manadakin izan dako mobidak ere hor, bueno, horko bortxaketaren ondorioz, hor animelekoak izan dira, erraten dut, inoiz baino gehiago jendeak bere eskuetan hartu du parte, bederen eskuekin hartu du parte gertatzen ari zenean edo bueno, gure gizartearen kudeaketan. Eta horrengatik ezin dira errepikatu lehengo emaitzak, nik uste dut, zuzenbidean, oraikoan, lauko taldeak irabazi beharko zuela askoz ere erresago lehengoan baino, kalean gertatutakoa ikusita, ez? Horrengatik, erten dute, baina nik ez dit sinesten, uste dute interes, berzen olako interes batzuk edo nagusitzen direla inkestak egiterak orduan, ez naski egiei borobila agertzia baino. Bueno, dena den hor egongo gara igende gau arte urduri eta kezkati, jakinez, eskutartean daukagule asko erabakitzeko. Mobilizazio horiek eragindako hainbat gai aipatu dituzu eta ere, adibidez pasaren astean, Sasoikoen eskutik, irailean izango den epaiketa baten aurrean. Bai. Eske, ikaragarria da estatu untan gertatzen ari dena. Lehen, momentu batean gogoan dut, orain dela 10 bat urte edo, bazegoen hor mito bat, hitz baten inguruan mito bat edo nolabait ere borobildua zen, ez? Eta zen, bortxakerie salatzen baduzu, salaketa zen orduen egin beharreko zerbait. Eta, bueno, arazo guzia ziren hemen biolentziaren erabilera. Bueno, hure gelditu zen, hure dela 6 urteia izan zen zu, bai, eta gero armak entregatu hori dela urte bat, eta hori dena gainditua da. Eta gaurko egunean konturatzen gara, inoiz arma bat eskutan izan ez duena, ez dutena kartzelian daudela. Eta epaituak direla, eta ez bakarrik epaituak. Baita ere, kartzelian egoteko aukera guzia dituzte. Eta terrorista bezala salatzen dituzte. Eta zugertzen duzu baina, ze egoera dago? Nola deiteke gaurko egunean politikoak dire gainera, herriak aukeratu ditu lan hori egiteko. Eta horren kontra daude baino, hemen zepasten da, bueno, pues orain nik ere segitu nahi dute dinamika hortan. Politikoki ezin dituzte Estatu Espainiarra hautsia dago alde guzietek, hoi ezin dute konpondu, eta horren asmatzen dute bertze borroka bat, eta bertze bronka bat. Eta horrein, pues ari direna da, hemengo 47 o 46 persona epaitu behar dituzte. Zer egin dute ba? Bidezazo, batzu dire abokatuak, bertzea dire medikuak, bertzea dire psikologuak, hainbertze presoei laguntzen dizkietenak, eta presoei laguntzeagatik, banaz bertze 12 urteko zigorra eskatzen diete. Baina zuertu, baina, hau zer da, baina ez zinuten erten hemen salatuz geroz edo kondenatuz geroz hemen dena konpondu ezela, edo arma gutzita dena konpondu ezela. Ez podoreak edo zein tresna ibili dezake beren podoria mantentzeko. Eta horrelako bat ari da gertatzen hemen, irailatik hasite 40 gehiago persona izango dire epaituak. Ikeragarrizko, bueno, badakigu juizio farsa bat, gezurrezko juizio izango dela, zerengatik azaren finezuk laguntz eskaintzen aldiozun nahi duzun guziari, eta presoak beren eskubide personal denak hor dituzte. Eta horrelako, eta nire uste dut, horren inguruan ere Altsasuko ekin bezalak iztoi mobidak egin behar ditugula hemen, horrelakorik gerta ez dite, horrelako salaketarik aurrera egin ez dezaten, ez? Eta bueno, hor buru belarri, jubilatu gure talde Sasoia, handen hortzegunean egin zuen manifa bat, gure indarrak neurtuz, baina
Eta hor egon ginen, errateko jende guztiari, bueno, pues hau ezinezkoa da, oraindik ez da iritsi, hilabete batzu falta dira, baina hasi behar dugu ja buru belarri gaiunen inguruan. Hau, onartezina da, olako gizarte batean azken finean, inor ez duelako zemen inolako askatasunik, zeren edozen gaiagatik eramaten altzaitute, edozen gaiagatik zigortzen altzaitute, zengatik, bueno, horiek epaileak audientzia nazionale, ez da epaitzeko zerbait, lantza nazionala da, kondenatzeko eta gorrotua sartzeko besterik. Autoritarismo maila handia dagoela. Bai, erabatekoa, eta bueno, pues orai epaiketan ikusten ari garena. Epaile burua, bueno, monigote bat da, eta bueno, bere badakin noren alde egin behar duen, zer egin behar duen, eta batzu onartu egiten diena, bertzei ukatu egiten die, segunta norden hitz egiten ari dena. Bueno, pues, horrelako monigota da batean ere sartu nahi gehituztea, baina gero horren ondotik, monigota da ez da deus, horren ondotik ez paleko deus. Baina horren ondotik daude, iruregun, ez da izen bat, zazpiregun urte kartzela denen arteko. Momentuz, gaur, maiatzako gehi, hautatutako preso politiko katalanak, aktak jasotzen ari dira. Bai, ez dut ikusteko okerarik izan, baina gero behiratuko dut telebistan dira, ikusteko ere, ze gau zarraroak, zarra dut. Horiek, Kristoin, kartzelian daude, kartzelian badaude da, arriskutsua direlako, edo gizarte ez dagoelako zer oso sentitzen, beraiek kalean egongo balira. Eta betze alderantz, eta jendeak eman dizkie botoak, orai ere segurezki biherko, bueno, datorren igandeko hauteskundetan, horietareko pare bat behintzat, europarlamentarioak izango dira, baina berdin zaie nonta beraiena egin gaurko egunean. Lehen polizia izaten zen zigortzeko frankismoarekin, hortzegoen falange, hortzegoen kartzelak, hortzegoen tortura, hortzegoen denak. Bueno, pues orai ere segitzen dute horrela, orai horiek ezin dituztelako zibili edo etzaielako zain ongi duritzen, orai ere epaileak erabiltzen dituzte injustiziak egiteko. Azken finean, gaurko egunean epaileak dire injustiziak egiten dituzten personak. Horixe dira, ez? Eta, bueno, pues hortan gabiltza, orai ere, zorionez gaur bedere atera egin dire, nahi zuten ere, zenbaitzu nahi zuten ere, baimenoi ez eskaintzea, baina, bueno, azkenean lortu dute, pensatzen dut egun berezi izango dela beraientzako, eta denentzako ere bai, beren kontradizioak agerian galditzen direla eta. Bai, epe, garai interesgarria, ez da, bai. Bai, eske, gainera errepresioa erabiltzen dute. Konturatzen zara, katalanekin ezin dutelaik egin beraiek nahi duten gauzak. Beraien hildo politiko ez palime da inposatzen, kaina, baina ze demonio da, ze demokrazia mota da hau zu zerbait eztabaidan lortzen ez duzuna adibidez, autodeterminazio eskubidea. Nola ezin daiteke onartu hori erre du, nola ez dugu gizarteko jendeok erabakitzen altzer nahi dugun. Zer non dago bada demokrazia guk hau onartzen ez badugu, ez? Uste dut hor, badugula onartzeko eta ikusteko, ez? Eta Katalunekin gertatzen ari dena, beraiek 2 milioi terdi bozka izan zituzten erreferendun baten alde, erreferendun urriaren leheneko erreferendun bat egin zutenean. Hoi zer bali edo horrei, demokrazia onartu beharrean, terran beharrean, hombre, hau zer realitatea dugun aurrean, ez ez, errealitatea aldatu, nola aldatu? Ostiaka. Asko hitz egin den beste kontua da Josu Urrutikoetxearen atxiloketari buruz. Bidezazu, hemen oso interesgarria iduritu zait egigurenek egindako adierazpenak, non onartu egiten zuen, hau gizon bakezale eta gizon importante bat izan azela, bere ausardia laudatzen zuen bere adierazpen horietan. Zertaz, berak ezagutu baitu hurbiletik eta bera eztabaidan eta denboraren negoziazioetan parte hartu zuela, ikusi zuen ze zailtasunak, eta ikusiz gainera zen nolako lan egin duen talde armatu baten buru jarri den hor, horren bukaeraraino lanian aritzeko, ez? Hoi ez du nor nahiek egiten, kontutan edukiz gainera borroka armatu baten ondorioa beti askoz ere gogorragoak izaten direla eta bi aldeak ados jartzen direla, hemen alde batekoa bakarrik izan da, horren buru izan da Urrutikoetxea, eta hori gainera gaixori dago, hauteskunde batzutan ja etekinik hartzen alduten, hartu dute preso, ez? Lotsagarria, azken finean, hemen denak ari gara izan dakoaren ondorioak gainditu nahirik, egoera berri batera egokitu gure jarrera, eta hor dago adibidez errenteriko herrian gertatutakoa zenolako lan egiten ari diren bere alkatearekin
buru, eta, bueno, pues hoi dena, xeatu nahi dute, eta azken finean, bueno, gure bizikalitatea xeatu, mendekua, alde guztietan mendekua, bai gizartean, bai, bueno, polizien, politikariek hor, mendekua besterik ez dute bilatzen, eta, bueno, dirudinez gainera gaixorik ere badago. Baina, bueno, pues, hoi da hauek nahi dutena, beraiena atera aurrera, eta berdin zaie gainerako guzien eskubideak, purdiz goitik gaten balin badira ere. Eta kasualidadea da orain atxilotu izana? Ez da kasualitatea, ez doi ongi kalkulatu dute, hauteskunde hauetan, bueno, pues ez da gize, xuxen zelburu bilatzen zuten, baina zalantzarik gabe hori aprobetsatzeko izan da. Gehien bat, bueno, pues zenbaitzuk arrazoia, bueno, argudio bezala tratzeko, eta ez da baidarako gaia bezala ere bai. Beste gai bat, beti azaleratzen dena hor dagoelako, baina justo ere aste honetan urte urrena beteko du, 81. Ezkabaren ihesaldi erraldoi hori. Bai, bueno, hemen, claro, gu badakigu gure historian gertatutako hainbertze gauz pasadizo, edo historia berare, bueno, ez digutela kontatu eta aldatu egin dutela orain arte behintzat eremu askotan, ez? Bueno, hemen, Nafarroan izan dugu inoiz kartzela batetik izan den ihesaldirik handiena. 7 egun preso baino gehiago alde egin baitzuten lurpean zegoen kartzel batetik, ez? Horren ondorioz, hainbat izan ziren hildakoak, herrietan atratzen zen jendea atzetan jendea hiltzera, aitzurrakin, kristuin sarraskia izan zen, eta, bueno, pues, haunitzet ziren bueltatu, bidian gelditu ziren hilik gutxi batzuk, Frantziara iristea lortu zuten, oso gutxi batzuk. Eta, bueno, pues, berriki arte, orai dela 21 urte arte, hor ez da deus ezagutu, hor gordeta egonda dena, bueno, zorionez urtero orai egiten zaia omenaldi bat, eta, bueno, pues, atzo atxean ere izan genuen hor reportaje bat, Los Caídos ez, Madrilko, bai, monumentuaren inguruan, pues, bueno, pues, hemen historia, orai ere egin nahi dute, historia orai, azkenek urte hauetako historiare beraien nahi dute kontatu beraien modura eta beraien nahi zuten partea bakarrik ez naski bere osotasunean, pues orduen egin zuten, baina gaur eskuratzen ari gara, ihesaldian parte hartu zuten haien ohorea eta bueno, eta haien inozentzia aldarrikatu zerengatik gehienak hortzeuden beraiek ere ezakiten asko zertaz hortzeuden herrian edo zerbait momentutan, momentu batean parte hartu izanagatik edo eta estatu osotik harri zuten jendea horret, ez? Tamalgarria jarrera orduan egin zutena, eta gero urtetan zehar anztura hori landu duten guzien aurpegia, nola baitereko gorra izan da, horrelako jende batzu merezi zutelakoz, lehenbiziko momentutik baketsu, gelditzea eta beraien ohorea salbatzea. Azte buru honetan egin zitzaien omenaldia. Urtero egiten zaie azkeneko 80 urteak antsoingo batzuk udaletik hasi ziren mugida hori lantzen, eta bueno, gero eta indartsuago bihurtu da denborarekin bai. Asteburu honetan ere sortzen jaia ospatu da, euskara... Ospatu nahi zuten. Bai. Hobek irranta bai, eta bai Lekeition ere bazuten ibilaldia, eta baina eguraldia oso kaskarra izan da, denbora oso txarra, eta horrek nolapait ere, bueno, pues, ekidin egin du horrelako besta ospatzea, bueno, ikusi dut ere, deialdi bat egin dutela diru laguntza eskuratzeko, eta zenbait kontu korrente ere deki dituztela laguntza eskuratzeko. Askotan naturak ez gaitu sobera laguntzen, eta olakoak gertatzen zaizkigu. Ez bakarrik euskal eskuntzaren alde bezik, eta euskal eskuntza publikoaren alde. Bai, karo, hor dago berezitasun bat, eta importantea ere, ezke, hainbertze gaietan, oraindik oso atzeratua gara, gaurko egunean hezkuntza pribatua izatea, eta hezkuntza religiosoa izatea, bueno, ja, gauza, bueno, nahi badut egin dezatela beraiek, baina ez diru publikoarekin, eta gainera zoritxarez hemen diru publiko asko erabiltzen da opusta horrelako inbertze, bueno, eta non zenbait eskola, non neskak eta mutikoak bereizten diren ere, eta horrelako gauzetan, askoz ere zorrotzago beharko genuke, horrengatik hastion ere hitz egiten genuenean hauteskundei buruz, nik uste dut momentua dela ere, gau hori inguruan bigarren pausu hau, demokratizazio eta
bigarren pausu hau orainan beharrekoan horrelako gaiak konpontzeko bidean jartzen alko genituela. Zure uste zintzuk izan beharko lirateke Nafarroaren lehentasunak, ze lehentasunak ditu? Nik uste dut hemen lehentasun handi bat, bi lehentasun alde batetik izin zen publiko egin behar dela, hemengo zerbitzuak publikoak egin behar dira, osasuna ezin da egon, nire osasuna ez dut jarri nahi nik mediku pribatu batuen eskutan, nik neure seguridade soziala daukat, eta hori nire seguridade sozialeko medikuak egin behar didate. Nik uste dut hori eta etxe zaharren etxeak ere, denak publikoak izan behar direla, kudeak eta publiko izan behar dutela, eta lehenengo gauza beraientzako izango da zerbitzua, ez diru irabaztea. Azken finean diru irabazteko, zuri murriztu egin behar dizkitzute ameka gauz. Nik uste dut, hau dela oso importantea, gero badago bertze gauza bat ere, gero eta gehiago zabaltzen ari dena, eztabaidatzen ari dela, eta da, subsidio betiko, zu persona guziak jornala bat izatea, sortuak izanagatik. Eta, karo, dertaute ez dago la dirurik, diruri badago, egin deiteke, eta jende guziak izan beharko luke minimo bat ziurtatua. Azken finean, sortzen bazara, mundunten ere zure partea, zuri egokitzen zaitzula, eta hoi egin beharko zela. Hau urtea gainde oraindik, baina hau inposatuz joango da. Azken finean, berzi irten biderik ez dagoelakoz gure gizartean. Gero eta diru gehiago badago, baina diru hoi gutxi batzun eskutan dago, eta zerbait torkizuna bilatzeko jende guziaren eskubideak mantentzeko, horrelako zerbait, el salario sozial ez den hori ditzen dioten. Bai, bai, hoi denentzako, persona guzientzako. Eta nik uste dut hoi horren inguruan jasi beharko zela buru belarri ez da baitatzen, bakizu gauzauek solasian hasita gero gizarte eratu arte, gostai egiten dela, nire uste dut, buru belarri hor ez da bai da hortan sartu beharko genuke, importantia delakoz, jende guziak sortua izanagatik, gero sortze horrek ematen dion bizitzako eskubidea hori bermatzeko tresna beharko zuen izan laguntza hori. Ba, gizarte hobe bat ere ikitzeko itzordu garrantzitsua igandean. Ezke asko hitz egiten dugu horri buruz, baina gero praktikan gauzak eramaten hasten garenean, orduan ja pixke bideratu egiten gara, erran ez, ez da posible, oso zaila da, eta nire errespetuak edo, nire eskubiden ondaudet ez daizera, baina, bueno, ez dut nik buru belarria hasi behar dugula, ja, inbertze gauzeta solasian ez da baidan, helburu batekin, bizi hobe bat gehiengoarentzat bilatzen. Eta gero, oraindik, bueno, pendiente dagoen beste zerbait da, kongresu, hauteskunde orokorraren emaitzak eta gero ze nolako gobernuak sortuko diren eta ere horrekin zer ikusia du justo asteburu honetako hauteskunde hauek. Ba, claro, claro, hor ikusiko dugu gero pakete handi bat izango da hor negoziatzeko, ez? Bueno, ikusiko dugu zer badirudi zue atrako dela presidente irabazlea lehendakari beraiek irabazi dituztelako hauteskunde horiek, norekin egingo dituzten paktuak ikusi beharra dugu. Eta gehien bat, kusiko dugu zen olako politika eramaten duen aurrera. Azken finean, bueno, pues ez da gehiagin abaritu. Kusi dugu orai urrutiko txinaren atxiloketa, bide honean jarri beharrian, bake bidean jarri beharrian edo, zuari, oraindik gasolio pixket, gasolina pixket gehiago bota egin diote, eta bueno, eta bertze gauzetan, ez dute inolako erabakirik hartu, Frankoren hilobia antxe dago, ez dute handik atera, ez dire deusten hasi, hor daude dena ikusten, baina bot beldurra direla ikusten eskuinaia zer erraten duen, ikusteko zer egiten alduten katalanekin, pensazu katalan presoak, parlamentarioak kanpoan egoten altziren, hoi minimo demokratiko bada, inor gulerzten ez duen zerbait, ez dute horrelako pausorik eman. Oseak, hemen, uni maten zaio erraiz, baina gero praktikara eramaterak orduan, guzten dugu, bueno, pues, pesoko koldarrure, pesoe koldarrure, hor dagoela oraindik, eta, bueno, pues, inolako demokratikoaren kursurik eskaini ez gaituela orain arte behintzat. Eta, ala ere, egun hauek ez da ez dira errealak, kampaina... Ja, bai, baina badira zenbait gauz egin beharko zirenak, zenbait keinu bedere ez, eta nik keinu horietan ikusten dut adibidez, pues hoi, katalanen politikariena, alzazukuena ere, erke ateratzen aldire kanpora epaiketa definitibo izan arte, zertako egon behar dute barruan, eta zertaz ez du keinu hori egiten, demokratiko hutsak izango liren, pausu txiki-txiki batzu besterik ez direnak. Claro, erakutsi nahi duten, nolabait ere, bueno, beste orain artekoarekin ez dutela aldaketik gehiagorik nahi.
Ai, urrengoan ja asko izango dugu aztertzeko, zerengatik, bueno, pues interesgarriak izango zire, bueno, gero ere Europan Nafarrek izango ditugu ordezkari batzuk ere izango ditugu eta bueno, pues horietaz denetaz arituko gara, uste dut interesgarri izango dela, nolabait ere, bueno, 4 urtetako edo 6 urtetako, Europarra 6 urtetako egiten baitire, hor, bueno, pues, bidea markatu egingo dutela, naiz eta hor ezten den erabakitzen, baina hor erabakitzen denare garrantzia handia izango du. Ba, mi esker gaur ere gurekin egon izanagatik, Patxi. Plazer bat izan da. Gero arte. Bale, aio. Pasaren astean, kantu eta hitza euskarazko kontzertu zikloa hasi egin zen, erraldoien txokoan burutzen da ostegunero, aste honetan bigarren saioa izango da, eta joateko aukerarik izan ez baldin bazenuten, gaur gurekin disfrutatzeko aukera izango duzue. Peti musikariak eman zion hasiera, eta esan bezala, oraintxe bertan eskainiko dizuegu. Beraz, disfrutatu, arratsaldone izan, eta bihar arte. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.